Manifestazioa bihar arratsaldeko 3etan Baionako karriketan presoen eskubideen alde 3 zutabe izanen dira eta San Andres plazan amaituko da. Arratsaldeon pandemiaren egoerak zaildu egiten du manifestazio antolatzea, baina hala ere mantendua dela berretsi dute eta arrabotsa egiten duten tresnak ekartzeko deia egin dute antolatzaileek. Eta 22. korrika izanen da urten, Euskal Hiriburu gehienetan dendak ireki dira eta Baionakoa larunbatuntan egonen da zabalik, hori bai, azken eguna izanen da. Osasun ziurtagiria, txertaketa ziurtagiri izanen da Asanblea Nazionaleko eztabaidan legea onartu eta gero, aldeko 214 boto, kontrako 93 eta 27 abstentzio. Horrela, ziurtagiri eskuratzeko jada ez du balioko proba negatibo bat. Txertaketa pauta osoa beharko da edo COVID-19 pasatu izanaren froga. Lege proposamen hau heldu den aste-astapenean Frantziako Senatuan eztabaidatuko dute eta azken hitza berriz ere Frantziako Asanbleak ukanen du Senatuaren emendakinak aztertu ondoan. Eztabaida bitan eten behar izan dutenez, badirudi indarrean sartzeko data ere pixka bat atzeratu daitekeela. Aldaketarekin, 12 urtetik gorakoek COVID-19 kontrako txertaketa pauta osoa dutela frogatu beharko dute aisialdiko ekitaldietara, jatetxetara, azoketara eta garraiobide publikoetara sartzeko besteak beste. Ospitaletarako sarbidea izanen da salbuespen bakarra. Bestalde, hauxe da azken egunetako irudia laborategi eta botiketan, hilara amaigabeak testak egiteko, ondorioz gobernuak erabaki du hemendik goiti, positiboak ez direla baitezpada PCR batekin berretsi beharko. Farmazietako antigenikoekin ere nahikoa izanen da. Bakebideak larunbatuntan izanen den presoen eskubideen aldeko manifestazioari eutsi dio, martxa egiteko baldintza onenak ez diren arren mobilizazioak ezinbestekoak direla iritzita. Bakegilek azaldu dugu blokaje baten aintzinan girela, presoen dosieran eta askatasun hoien, balintzapeko askatasun hoien inguruan, eta pasatuko ginela fase berri baterat, determinatuagoa gauzak mugiarazteko. Hor bagoaz, estatu frantsesari aldarrikatzea behar den bezala aldaketa horiek eta mugimendu berri batzuk. 3 abiapuntu izanen ditu biharko manifestazioak. 3 abiatze dira, arratsaleko 3etan, lehen abiatzea, lehen zutabea osatzeko izanen da Logatik, hori barnekalde, Siberua, Basen-Nafarro eta Azparne eskualdeko biztan lehentzat, gero Euskaldunen plazatik bigarren abiatze bat, beraz bigarren zutabea osatuko da Ego Lapurdi eta Errobi eskualdeko biztan lehentzat, eta azken abiatzea kasu hor aldaketa bat delako, Jedui plazatik izanen da, hori BAB, Bidasune eta Errobi aturriko biztan lehentzat. Halaber, parte hartzaileei arrabotsa egiten duten tresnak eramateko deia egin diete. Laguntzaile gehiago ere behar dituzte azken egunetan, geroz eta jende gehiago eri, etxean egotera behartua delako. San Andres plazan elkartuko dira 3 zutabeak eta martxan emanen duten fase berriaren abiapuntua izanen da. Ekimen indartsuak eginen ditugu, parte hartzaileak, kolektiboak, determinatuak, desobedentzia zibilatik, hau da erran nahi du arrisku batzuk hartuz ere bai, eta errango nuke ahmagabetzea eta ez Pariseko etapa hori egin genuelarik filosofia hortan azkenean ez, hemengo gizarte zibilaren implikazioa eta hemengo lujaldearen aldarrikapenak aintzinak eramanez eta hori urrengo hilabeteetan lehendakaritzak izanen dira Pitilan, lehen eta bat, eta gero aintzina uda arte. Manifestazioa arratsaldeko 3etan izanen da. Jedui plazan. Iazko martxoan bertan behera geratu ostean, aurten 22. aldiz gurutzatuko du Euskal Herria korrikak. Horrenkari Euskal Herriko hiriburu ia guztietan dendak ireki dituzte.
Irekia dira dendak Euskal Herrian zehar, hiriburuetan bereziki, Bilbo, Donostian, Gasteizen, Iruñan, eta hemen Baionan, Jauregi Berri Almirante Kaian, Eusko ikaskuntzako lokaletan, beraiek sarmanki utzi baitu digute lokala partekatzea. Baionan Gabon garaian egonda irekita, baina urtarrilaren 8an izango dugu bertaratzeko azken aukera, orduan irekiko bai da azken aldiz, eta bertan Badira kamisetak, t-shirtak, aira jertxiak, kolore ezberdinetakoak, aurten aurtengo lemarekin, hitzekin, hitzak egiten badute hizkuntza, baina hiztunak ekintzekin burutzen badute komunitatea eta honen ibilbidea. Dena den bertaratzerik ez duzuenok badaute bestelako bideak jantzi hauek eskuratzeko. Hemen badugu material ugari, baina aukera desberdina badira. Batetik gau eskolaka banatzen dira jantzi lote desberdinak eta gau eskolak antolatzen dituzte bertan lokal mailan salmenta ezberdinak. Bada gau eskola baitan barnean ikaslentzat eta kanpotik etorri aldenentzat, baina baita ere kanpoko ekimenak, merkatu eguna direla, edo beste ekimen batzuk kulturalak edo aitzakiz. Aurtengo korrika martxoaren 31an Amurrion hasi eta 11 egunez lekukoa eskuz esku ibiliko da apirilaren 11an Helmugara, Donostiara, iristeko euskara auspotuz. Baditu, bi helburu nagusi, bada sozializatzea, golpe komunikatiboa, baina noski oso importantea dena baita ere, ekonomikoa, finanziamendukoa, zeren, tamalez, oraindikan egun ez ditugu behar ditugun laguntzak eta medioak euskalduntzen nahi duenentzat alden prezio urrienan edo doainik izaiteko. Hori baita gure helburua urrunera begira, nahi dugu. Eta bide horretan pandemiak biziki kolpatu ditu bai eka eta euskara bera, horregatik aurtengo korrikak garrantzi berezia izango du. Pandemia izurrite honen ondorioz, inun ez daude egoera honian, ez da euskararen eta ez zaikarena, ez da hobekuntzarik kontrako. Hondamendi baita ere egonda pandemianen ondorioz. Orduan, biztan da, pairatu dugu korrika gabeko urte hau, eta beharrezkoa dugu korrika txukun, polit bat, orain 2022an burutzea, eta hortarako biztan da denon laguntza eskatzen dugu eta herri partizipazioa deitzen dugu. Urtarrilaren 8an dendaren azken eguna beraz Baionan, eta guk gaur aurtengo korrikaren bideoklip eta kantarekin amaituko dugu gaurko saioa. Ez daitezen ahaztu, ez gal, gure hizkuntza egiten duten hitzak. Ikusle lagunok, igande goizean itzuliko gara astekariarekin. Bian bitartean, asteburua.